Lide ikastolan aspertuta. Bai. Zerbait ikasi duzu ziur? Bai. Ze ikasgai? Matematika, Bai? euskara, Bai? plastika Bai? eta ingurumena. Ingurumen asko gustatzen zaizu? Bai. Gustatzen zait, baina plastika ez. Plastika zait gustatzen. Baina ingurumena bai? Bai. Zer ikasi duzu, Gaur lorearen zatiak ikasi ditugu. Eta, ze zati ditu? Jakin nahi duzu? Bai? Ekarri lore bat.